aita eta ama ohoratuko dituzu. Baina zer da ohorea? 2025an dirudi gaudela erdiaroan, rollo zure alabak sexu harremanak izan ditu bizilagunarekin, en plan, amores, ohorea, zer da ohorea? Gainera, aita eta amarekiko, eta aita eta amek ez dute ohorea izan behar aurrekiko. Nolakoa da erlazioa hori, oraindik ere vertikalean begiratzen dugu boterea, ez boterea, guk dena errespetatu behar dugu ze gure gurasoak dira? Well, zalantzak ditut, baina honi buruz hitz egiteko badugu gonbidatu super berezia. Ana Goitia, let's go! Kaixo Maitia! Kaixo, hauxa posa. Zer bai, posa nirea. Oso ondo, oso gustora hemen, zurekin. Albina hau guretzat zer da, opari bat. Opari bat, elkarrekin berriz ere hitz egiteko, lo que nos gusta. Egia da, bueno. Hau luze aterako da gaurko, bai, ikuste. Imaginatzen dut. Bueno, hasi baino lehen, hasi bergara gure betiko promozioarekin, cariño, ekarri dizut Euskal Sagardoa latan. Sagardoa latan? Sagardoa latan. Oh, latan niri gaina gustatzen zait dena latan gehiago. Dena latan, cariño. Osea, gainera eramantzen zizut piknik batera, ezin lekura, zin nahi duzu. Venga, aukeratu bat. Aukeratuko dut, hauxe. Hori. Handiena delako gehien bat, eta niri asko gustatzen zat edatea. Den handia. Bai, más es más. Ni bezala handia. Hori, den handia. Den handia. Den handia. Vale. Venga, botako dizu bizkatxo bat. Ez daukadana da saskali zabaltzeko. Nire. Eta nik akrilikoak ea nola egiten dugun. A ber, itxaron. Igual apur bat. A ber. Zenbat travesti behar dira lata bat irekitzeko. Ez que, askotan egiten dut horrela eginekin, baina ez da plana hemen denen aurrean. Kaixo produkzio. Mesedez. Gustatzen zaite telefono hori, Bai, ez? Zerbait behar dudazun bakoitzean, tak. Claro, hitz egiten dut con el más allá. Jainkoari eskatzen dut eta ekartzen dit. Gira, listo, hemen dugu. Cariño, oso ongi. Eskerrik asko. Osea, ez gara kapaz lata bat zabaltzeko. Oso ondo hasi gara, Gero gu, bueno, ez dugu inoren behar. Oso ondo hasi gara, Ono, listo, venga. Zuk zurek hori bai kopa, Mi esker, cariño. Listo. Neikoa. Hola, pixkat, ez Ingo benik dugu mustitzeko. Txin. Eta, ber? Buah, parkatu? Ze ona. Baina, Ez que bombazo bat da. Itxone garreko. Emozionata da nahi zagardoa, baina kristona dago, Badakit. Ez que fuertea da. Baina, baina ze da? Ez que maravilla. Maravilla las maravillas. Venga, berriz. Baina ni nola bizi izan hau probatu gabe orain arte. Ba, orain badakizu, cariño. Mesedez. Orain badakizu, cariño, sagardoa latan, maravilla de las maravillas. Baina, gaina ez naz ni zagardo salea, baina. Ez, baina honekin ja. Baina, hau? Honekin, cariño. Bai. Egin dezakegu sagardotegi bat, baina kalean. Irurak eran ditzazket, oza, irurak... Bai, zuretzat, cariño. Dena zuretzat. Bueno, kristona dago, Venga, maravilla. Oso. Ba, orain ja, maravilla batetik beste maravilla batera, zarela, zu Maitia, konta eguztu zenik. Ezagutzen zaitut, eta ziur nago gure publikoak ere, baino badazpada. Ba, jende asko ez nagoen ezagutzen. Nor da Ana Goitia? Ba, Ana Goitia da, emakume lekitxar bat, bueno, bizitaz disfrutatza asko gustatzen zaiona. Nik hori izango nuke, ezta? Albinatzuk, nola ikusten nauzu? Bai. Ez? Asko dakien pertsona bat. Zuk uste? Bai. Jo, ni beti pentsatzen dut ez dakidala asko. Tia, pero hitz egiten duzu superongi. Bai. Hitz egiten oso ondo ikasi nuen, hori egia da, Eske oso hitz egiten duzu. Gainera, me encanta ze, zuzera pixkat, ni bezala, rollo, sartzen dugula gure mezua, en plan, hasta en la sopa. Bai, nahi gabe. Rollo, poltsa nahi duzu, amor generoa, gizartak sortutako zerbait. Hombre, ikusi duzu azkena, Justo, eskerregatik. Bai, ibili ginen 2050ko nola ikusten dugun gure gizartea teknologia eta kaseta, da nik barkatu, baina zenbat geratzen da. Ba, ezerrez, bueno, nik mesua bidali behar dut, eta ni 2050 bat ikusten dut, hori baina asko sobea ideologikoki, evidentemente. Ez ki behar da, ni eskotak gertatzen zait, zagizu gertatzen zait, zuen teleplan. Ze astuna, no? Beti gauza berari buruz hitz egiten, gauza... Ba, egorazten dut, eske beharrezkoa da. Eske lego guztietan sartu behar dugu, en plan, pum. Eta zer gaiti sartu behar dugu. Ez dagoelako, oraindik, gauzak ez daudelako berdiren bezala. Ez daudelako normalizatuta. Orduan, normalizatzeko zer egin behar da, behin da berriz, pum. Sartu. Horren normalizatzen dira gauzak. Behar dugun hori da. Hori da. Asunak izan behar gara, precisamente, ze guri ere gustatuko ditze dugu,
honi buruz ez hitz egin behar hori izatea, ez? Egia da. Osea, gure guztiak guritze duke, pues, oie, ja, gai hau gainditu dugu, Ya ja está. está, beste gauza batekin, baina, karo, ez dugunez gainditu, Ez dugu gainditu, eske gainera, edonon eztabaidatzen den kontu bat da, eztabaidarik ez daukanean. ja, Ze, zuk esango didazu ni nor naizen, nolakoa naizen, zer pentsatzen dudan, eta zer sentitzen naizen. Total. Eske hori nork aldau debate hori egin. Eske egiten da, eta ez dauko inongo zentzurik orduan, ba, hortxe behar dugu. eski ni beti izaten dut, eta, bueno, hau ikasi dut nik beste pertsona batzuen gatik, adibidez, Dominic Jackson dela aktore, bueno, zoragarria, Pose telesaia ikusi duzu, Ez, Ana, ikusi uste behar dut ez duzu. ez postez. Ba, Pose ikusi behar duzu, ze da, bueno, Ez life dut uste, changing. eske pila bat ikusten ditut, eta gero ez dut gogoratzen, nire memoriare Ba, oso nik ez txarra daukaz. dut esango ze plataforman dagoen, baina piratan ere badago, Pose telesaia dela Post, zoragarria. bale, Eh, apuntatzen dut, bai. asteburu hontan ikusteko. Eta hor badago Dominic Jackson aktorea, eta berak esaten zuen ere hitzaldi batean hori, en plan, nork eman dizue zuei aukera pertsona bat onartzeko edo ez onartzeko. Claro. Ez duzue botere hori. Ez Eta que eske nor jende- dauka botere hori, Ez eske... jendeari eman zaio botere hori, eta anonik onartu dezaket hau edo ez. Ez da. Ez. Amor, eske ez duzu Hau aukera hori. horrela da, eta Eta ya está, punch, ez eta dago punch. besterik. Eta puntx, esan zenuen beste gunean, justo LGBTIQ plus izatea ez dela ideologia kontu bat. Da, Realitate bat, errealitate bat, eta punto. eta punto. Bani Ana Goitia lekitxarra naizen moduan Hori lehiatzen da, da bezala. hori da. Da titia handiak dauzkan moduan, ba, bueno, Hori ba, da. realitate bat. Ez que da gauza normal bat. Hori da. osea, orduan, ba bai. Nik- Esan beharra dago, Esan behar esango dago, dugu. bai. Eta nik itzaldetan betizik dut hori, identitatea ez da bakarrik generoa, bada. Baina Bai. badaude, beste gauza, asko, Asko. euskalduna, altua do basua, edo bestea, edo Bai, ez dakit nola, otola, hori dena ez da dakit, bai, identitatea, bai, jazta. bai, guztiz. Baina, bueno, hau ez da gorko gaia, Ja, baina ja, gu joaten sartu gara, dugu, ja, ya está. jazta, gero jarretuko Ja dugu egin dugu. sartzen, hori da. Da, sartuko dugu, Sartuko dugu, nahi sartuko gabe ere. dugu. Baina, bueno, gaurko gaia da, aita eta ama ohoratuko dituzu. Ja. Gazteleraz, Gogoratu. honrarás a tu padre y a tu y madre. Zenbagarren hori da. Laugarren. Laugarrena. Laugarren mandamentua. Laugarren agindua. Laugarren agindua. Mhm. Ze pentsatzen duzu zu honi buruz? Ba, nik pentsatzen dut, aitak eta amak pertsona normalak garela, eta batzuk daudenak ez direla onatu behar inoiz. Total. Ze puta seme galantak edo non daude, Bai. eta beste batzuk, ba direla, nire gurasoen moduan, edo nire ama senaren kasuan, ba bizitza oso merezi duena munduko onena, argita garbi. Eta hori guztia, eta Eta dena, hori guztia, eta dana, eta kale bat Ana jartzea. Marintzako eta Txominentzako hori da, ze suertez nik izugarrizko gurasko ditu, baina eske danetik dago. Bai, argita Danetik garbi. dago, ez? Eta orduan Argita garbi. pertsona txarrak eta horrek eron daude, orduan ez da beti hola izan behar. Karo, eski nire adibidez lehenengo mandamentuaren kapitulan lantzen nuen hau, ez? Maitatzea, pertsona bat maitatzea, eta beti sartu digute gure gurasoak maitatu behar ditugula, gure gurasoak, baina igualtze gure gurasoak, gure lehen Bai, familia. pertsona, maitatu behar dugula, Bai, alabai tainen gainetik. odola delako, eta dena, eta, ostia, hori nintzen da super kezkagarria, ze mezu hori ezin dugu zabaldu. Ez, Hori, kristotasunak zabaldu duen mezu bat, bueno, kristotasunak... kristotasunak dena zabaldu du berak, azkenean, eta ez. Eta, karo, eta gero Da diozuna, normaliz. direnean putarseme batzuk, ze? Osea, Ez que familia gaina, zer da, aukeratu ez duzun jendea da, Bai. ez? Baina familia be bai diraz aukeratzen dituznak, da nik uste dut horrek maitatu behar dituzu, ba, zuk aukeratu dituzu eta nahi duzulako, baina baten batek familiakoa espada zurekin ondo portatu, pues, que le den, hori da, azkenean hori da, ez da zertan maitatu behar. hori da. Nik sorte handia daukat horretan, inguratzen hauen guztia da pasada bat. Konta idazu, ze zuan, Ana, binkulo handi bat izan duzu zure amarekin, Bueno, izoragarria, ez? bai. Zuretzat zure ama oso garrantzitsua izan da, eta zure semea bestalde zuretzat ere oso garrantzitsua da. Bueno, mane ez da dana. Eta gainera, konturatu naz gehiago oin 14 urte dituela, Bueno, jaro, jaio zenetik, eta gana, jaio zenetik gehien maitatzen duzu. Evidente, bueno, bai. Baina denborarekin gehiago konturatzen zara, zeia, heldutzen danean, eta ja adin bat daukanean konturatzen zara, zu bezalako pertsona badala, gauza askotan ipaino gehiago dakiela, ez nabil brometan, berak erakasten didala askotan, eta ze min ematen duten umeek, Ja. sufritzen dutenean, como duele, mi hijo, esaten da, erderaz, ez? Eta ze min ematen duen, ikusten duzunean, ba, igual sufritzen duela, edo zerbait dagoela hor, zen duzu nola, ondo egiten ari naz, ez naz ondo egiten ari, ez? Nik esango dizut, ni adibidez ez naiz izan ama oso, dana utzi dudana semeagatik, ez, nik aurreunaldian hitzak izan zen,
puta mierda bat, holan esaten dizut. Mhm. Osa, nitzat izan zen, orduan, eta pila bat gauza ezin ditu egin, gaina botaka pasan ditun 9 hilabeteak, hola izan zen, 9 hilabeteak botaka, paritorian ere botaka. Orduan, nitzat esan izan, a ber, oso pozik nengoen, manez etorren, eta nintzen zoriontsu, egia da, zoriontsu egin nindula albiste horrek, baina gero, ez pentsa ni izan azenik, ordunaldia da emakumearen momenturik onena, bengaia, hori esaten dutenei, baina ze esaten ari zara, bueno, niretzat bai, bueno, izan leike ez, nik errespetatzen dut dana, baina ez toz sinisten. Ja, no, hala da. Ez que benetan esaten dut. Pila gauza ezin dituzu egin. A ber, gauza asko, ez ara gaixua, evidentemente gauza asko aldo zuzein, lan aldo zuen bestia, baina beste gauza asko da limitatuta zaudetan. Nire kasuen adibidez esan izan, oza, nik alba neuke kendu hori zatizia, kendu neuke beste batzuk, nitzako izan da, nire bizitzako momentu horik onena, benetan. Osa, hor bateaz ezin osuz hainka ondolotun, ez dakin nungo mina, bestea. Joan, eskontza, 3 eskontza eukin dituen, nire eskontzak gustatzen zezkipiat ezin edan. Iruditzu zaten koñazo bazala, benetan dinotzute. Eta danak esan dute, ke, nire kasuan ez. Zan izan nolan. Eta guai da hori ere aldarrikatzea, ez? Claro. Dena ez dela impolita. Ez dena ez dela, Osea, ez que kausa asko dira, eta danak da polita. Jaio eta ez dago etxen lorik. Niriak 2 urte eta erdira arte zeban egin lorik. Osea, nik hori entzuten emana, bentanati botada behume bat esaten eman momentu batzutan, ez que igual ulertzen, no? Ez que manezek ez dago etxen lorik. Eta igual normalizatuko bagenu, edo gehiago kontatzeuko bazen, hau gertatzen dela. Hau ez dela impolita, aur bat izatea, pues izan daitekela superpolita, eta... Bai, baina gogorra ere bai. Baina zerbait gogorra ere bai. Nik ama edo aita diren guztiei, sobre todo amei esaten dutzet, dira zenean, zelan da, bueno, super gogorra da. Eta sobre todo lehengo hileak dira oso gogorrak, esateko moduan, zer egin dut, oso gogorrak. Baina, bueno, gero badoa, eta danok egin dugu, eta tal, baina oso gogorra da, eta hori inork ez dau kontaten. Zelan zauzen zu etxian, umian egarrez, ez dakizu ze pasaten jakon, zeka, umeak ez du hitz egiten. Osea, igual ez dakit ipini doza zu jertze bat, eta jertze horre pikaitzen dutzotan egarrez do jertze horre gaitxik, eta baina zuk ez dakizu ez dozu esaten, eta zu, venga, eta esnea berriro, ez que igual ez da jan nahi da belako, zepentzipetzen zu, edo gozea dauka, edo logura dauka. Pues ez que igual jertzeak pikaitzen dut, ez dakizu orduan, ez da erreza. Ez da erreza, baina bebai ez zait iruditzen dela, drama bat egiteko bezalakoa, Osea, gauzak hori baino simpleagoak dira. Eta da, erabiltzea sentido komun esaten dena. Eta punto. Ez da bez, eskumeak hartzea, da, ez. Osea, aldauko alde batetik eta bestetik gauza oso honak, bizitzan gauza guztien bezala. Dena ez da bitarra, ezer ez da bitarra. Ez da edo zoragarria edo mierda bat. Ezer ez da bitarra. Hori da. Esaldi hori da. Ume batek hartzea ez da bitarra, ez da zoragarria. Osea, bueno, bai. Baitu alderdi positiboak, alderdi negatiboak, baitu gauza polita, gauza itxusiak, gauza denetari. Niri konpentsatu dila, bai, baina bueno gongo da jendea. Esaten dula, bueno, baina ez, normalean, baina ez da dana zoragarria. Eta ez da ezer pasaten da, normalizatu behar du. Joan kalera eta... Jo, ni etxopolo hor, negarrez, Ez que ez dago etxen lorik. Eta ez da, nireak gau osoa egin du, ez dut sinisten. Osea, ez da esnatu titiz jartzen, bibero jartzen momentu baten bez, benetan, keba, venga ya, hombre. Gero, karo, ez da esaten. Ze, karo, esaten badozu kaldian, zuke, ez que igual, ez hau zondo itxen, amatxarra zara. Ni ez nazi bai, gauza horiek badaude. Ez que bizan baron, hoi da temazo bat, amak nola epaitzen diren. Bai. Aitak? Aitzak aldira izan, aitzak atara kalera, eta hombre, bera platara berko dago, aitzak bata, ez? Hori da, gainera hori, egun batean ateratzen du, da, bueno, padrazo. Edo egun batean, pañal aldatzen dio, bueno, ze sortea izan duzun, edo goizero ateratzen duela. Bai. Eta, jo, bitu, niri behin pasaz jaten, ni parrandan, nik esango dut gauza bat, nik amanaz, baina sekula, ez dut itxiana izaten. Bado jende bat, eta bueno, ondo, nik errespetatzen dut, dala ama, eta, berrez azkonaz, bado jende bat, ja umi eukitzen da benian, pizkat beren identidadia edo, bueno, errespetatzen dut, Bueno, amanaz danen gainetik eta nire fokoa bakarri dago horretan. Nik hori sekula ez da galdu. Ni amanaz, baina ama horretik ananaz, anagoitia. Naz anagoitia, gero naz ama, naz alaba, naz kasetaria, humore gile,
Baina ana goitia naz, lehenengo naz ana, eta gero naz ama. Hori ez dut galtzen batzuk, bezatzen dute, ni ama naz ja, eta ja ama naz. Eta horren gaineti dana. Nik ez, nire kasuan nire kasua ez da izan olan. Osa, nik ez dut itxi nire bizitzan gauzak eitzen umi eukidotelako. Ez dut itxi. Baina, bueno, nire kasua da, Nik umeak hilabete bat eukala, gogoratzen dut hartu neban nire izeba, eta keston parrandia gotan eban. Umea geratu zan aitzaz, eta behar neban, oza, pizkatu urten hortik, eta benga, eta desfogatu, eta jazta. Eta beti eindoraz neure gauzak, beti ez dut itxi sekula gauzak eitxia amanazelako. Ez que ala izan barko luke. Niretzat bai. Izan barko luke. Bai. Gero egia da ere, claro, esaten dela ez, sortea ez dela, senar on bat izatea, eta on bat izatea, baina errealitatean, bizigaren gizartean, askotan, bai dela sortea izatea. Zeske badaude hortik. Bai. Oraindik ere, aita batzuk, ez dutenak ezer egiten. Ez dute, ezin direnak bakarrik gelditu beren seme alabarekin. Ez dutenak, dena lan egiten dute, eta horregatik ja, merezen bai, dutena. eta entrenatzen hasten direnak bapatean, eliteko kirolari bihurtzen diren horiek, umea eukita batera, ez? Bapatean, orain arte izan da, ez dakit, parrandistarik handiena, eta umea eukita, kasualidadia, arratzaldeko zazpiretatik aurrera beti entrenatzen hasten da, ze behobia prestatu behar du, eta behobia orain arte ezekien ez da dagoen. Horre, zer da? Ze gertatzen da hor. Lehen esan eskusarik erabiltzen, lehen gizonezkoak zuten zin, ala, ni banoa poteuan txikiteuan tabernara, eta zuhor geratzen zara umeekin, afariak, baina eske kasu honetan, argi dago zergatik da. Bai. Bai, eske ez, bapatean nahi dut bizitza osasuntxu bat, venga ja. Eta oso argi dago zergatik da. Bai. Egia da, beste gauza batzutan bai, erakutsi diguten ez guk emakumeok izan behar dugula, ume horien responsableak, gero ardura euki behar duguna, eta gu lehengoak, eta gutanen gainetik, askotan geure buruan sinisten dugu, eta niko geratzen dut lagun batzu joan ginean kanpora, eta batek esaten zu, egun guztia deika etxera, eta ez dakizer, eta bapatean, asteburua pasatu zen, eta igandean esan zigun. Konturatu naiz, nire senarra, gai dela, bera ere, asteburuan bakarrik egoteko umeekin. Eta nik uste nuen ezetz, eta esaten nuen, hau ez da kapasa itzeko, eta konturatzen nola nik jarri ditudan limite horiek. Baina esan nion, baina zu ez sentiru kulpazuk, Osea, esan nion, hori da, gizarteak erakutsi ditzulako horrela izan behar dela, eta punto. Oin ikasi dozu ez da, buen bakizu zer egin. Eta ez dakit kasua den, baina gizon askok beren buruak egoera hortan ikusi arte, edo en plan, oie, hau egin behar duzu, ze ez dago estokari ez dute egiten. Claro. Gertatzen da ere. Ze niri izaten azu ez neuken got, ez, ni haitxanaz eta nik egin nahi dut, ez? Zugandik urten behar daube bai. Hori. Piskat, iniziatiba hori izaten behar dute ere. Guztiz, eta emakumeak daukagu, hori ama hone izatearen hori, beti nik adibidez bihar lehengo urteetan ez, baina gero biharrian asko gonaz, eta niko goratzen dut, manez ikusi bez neban eitxan igual batzutan, eta niri izebako goratu zidan aurreko batean, baina nik ez nungo goratzen niri izaban etxean pasatzen zuen, mila ordu. Eta behin heldu nintzen negarrez, eta ez dut ikusten. Nik ez dut gogoratzen, Osa, da berak, bai, negarrez, ez duzula ikusten, ez diozula dedikatu denbora. Degira nik beti nahi izan dudala lana egin, ez lanean sentitzen nintzen, ez da, pizkata askatuta bai, eta behar da batzu nahiago dut etxean egon umekin, nik nahiago dut horregon. Eta egia da, ni ez naizela izango dugu ama, ez dakiz lan deitzu, ama guztiz dedikatzen dan horietako bat, eta oso ondo ikusten dudala, baina ez nazi izan, baina horregatik ez da nahi esan ama txarra bana zenik. Ez da gutxegorik ere, eta ikusten dut orain, nire semearekin daukadan binkularekin. Manezekin ze ondo eramaten zen, zelako komunikazioa daukagun. Ze nire ustez garrantzitsuena gurasoen eta umeen artean da, beti komunikazioa. Eta hori ez dugu euki urte askotan, Igual lehen egongo zan, baina oso etxe gutxitan zegoen komunikazio hori edo esateko, benga maitxia, konta, maitxe zaitut, lehen dana tabu bat zan, Zan, gurasoa goitik eta semalabak betik, eta egin behar duzu, hau, eta ez boduzu egiten zigorra daukazu, Eta hori da pizkat, bueno... Horizontalagoa. A ber, egia da autoridade bat euki behar duzula. Eta gurasoak zaretela. Eta limite batzuk ipini behar duzuz, hori oso evidentea da, baina moduak eta moduak daude. Zezuk baten bateri, debekatzen diozun momentuan debeku hori, baitzegin. Eta esan zergaitik debekatzen dozun. Eta zergatik da nolan, baina ez, debekatuta, punto. Horrek esango da, bueno, pues... Eta gainera denan, en plan, ze nik esatu dut, eta punto. Hori da txarrena. Nik esatu dut, eta punto. Osa, zu nor zara hori esateko, ez? Polizia bat, edo nor zara, eta horle ikusiko du. Eta diozuna. Eta horrek egingo duena da, erlazioa
hain ona ez izatea, okerrera joatea, Guztiz. konfiantza hori galtzea. Eta ikustea, polizia bat bezala, ez? Zure Guztiz. ama edo aita bezala. Ez que hori ikusten dozu azkanean, esaten dozu, ez nau ulertzen, Claro. ez nau ulertzen, zigortu nau ni entzun gabe, nirekin komunikatu gabe, eta orduan ez du nahi jakin, honek ez nau ulertzen, hau ez dago nire olako berean, eta jazta, eta entzunen behar da. Ja. Guk nahi dugu gu entzutea, ba guk ere horrek umiak entzunen behar dugu, gure semalabak entzunen behar dugu. Ez que erlazio guztiak dira, pixkat, hartu eta eman bat. Bai. Osea, eta zuk zerbait eman behar duzu, zerbait hartu, ulertu, Bien elkarri. aldetik. Ze bestela, karo, ezin duzun eginda, nik debekatzen dizu, ezin duzu parranda egin, ezin duzu hau egin, Hori ezin da. duzu bestea egin, ezin duzu tal, eta gero zuk zer egiten duzu. Zer esan nahi dut, guraso, osea, guztiak Claro. egiten dugu. Eta ez hori Orduan, bakarrik, iguale, ama, zehozen nahi dut erosi, ez daukazu ezer, dagu poteoan, Claro. 8 tabernatan egon gara, tartun dugu 8 kaina, 8 zurito, 8 ardo berdin zain, Ja. 8 ur, 8 mosto. Eta, ez, bueno, ba, igual umia ikusten dugu hartzen gozela, ba, berari bai, da, adibide Bai. simpleena Bai. jartzeagatik, ez? Ba, igual entzun, da, igual esan bertzako, bueno, ba, berari bezo zer emon bertzako. Ja. Edo ez esan, hau ezin dozu jan, da, gero zu etxean bere aurrean jaten. Claro. Osa, diraz gauza oso evidenteak, baina egiten direnak, Egiten eh? direnak, Egiten direnak edo. Ez nazu entzuten. Ez askotan, ez ez tozu entzuten esaten dutena. Eta gero pentsatzen duzu, eta, jo, da nik entzun dut berak esan didana. Ja. Ze gaur egun mobilakin eta niri gertatu zaite. Itxon, a ber, mane, itxon, da gero esan, joder, ez que nazu entzuten. Ja. Ostras, ez que nik bera ez dut entzuten. Ja. Kontua da, zaila dela, edo nire gutxienez oso zaila iruditzen zait, eta horregatik nire dut, ez dudala ama izan nahi. Ez oso zaila iruditzen zait. Ostra, eze, karo, zaila da gizarte hontan bizigaren gizarte kapitalista hontan, lan egitea, aisialdirako denbora izatea, zure familiarako denbora izatea, gainera Bai. etxeko gauzak egiteko denbora izatea, eta dena, eta honi gehitzea, seme edo alaba bat izatea. Eskaini behar diozun, denbora, entzun behar duzula, eta jakin zer egin duen, zer ez duen egin, bere etxekorak egin dituen, egunan nola joan zaion, dena, ostia, nire zait oso zaila. Ze gainera, hori ez egitea eta ez ditzea pertsona bat, baloreak, no seke. Albina, ez da zaila. Zuk badituzu balore batzuk, eta nik uste zu ama bezala zoragarria izango zinela. Niko lan esaten dut eta ez pelotea batik, ez ezer. Ez da zaila. Azkenean, zenbat etorri gara mundura. Zenbat jente ekarri da umiak mundura, eta jundira ondo, eta ez da. Azkenean, gehiago da guk gure buruari jartzen dizkiogun presioak, ez ama ona eta zoragarria izateko. Perfekzio hori. Ez da, nik konturatu nahi zenporia esan dutela. Babitu, nire nazi izan behar lukeen edo gizartak esaten duen ama perfektu hori, ez naz, eta ez naz izango, eta ez dut nahi izan. Eta ni momentuetan oso gustora nago daukaten harremanaz nire semiaz, edo nire senarrak daukone harremanaz nire semiaz, uste dut ondo egin dugula. Nik askotan esaten dut, mane zer da zuetzat, inoiz indoten gauzarik onena, baina ez ama egin naizelako berakin, ez ama izateatik. Da inoiz egin duten gauzarik onena horrela dalako. Ez ki esaten dut, ikusten dut bera, hitz egiten duzu berakin albina eta esaten duzu, ostras, ez ki gauzak igual ondo indoraz. Ondo indoguz, ze eski dauko buru bat, dauko pentsakera zabal bat, 14 urterekin, niri askotan berak erakusten hau gehiago edo, ama, serie hau ikusiko dugu, ze ikusi gozuz lan lantzen duten, hau, ez dakiz, ostras, horregatik esaten donik munduan egin duten gauzarik onena, alaz, eske izagutzen badozu, zoragarria da. Bai, ez, da batan Eta sentitzea. esan, da hori nik egin dut, eta nik, eta, pasada, ba. Sortu zura gizaki bat, eta gainera gizaki bat balore batzuekin, pentsamendu batekin, eta hori, empatia izugarriarekin. pertsona ona, osea, que ez da, Claro, eta empatia, nik beti danen gainetik empatia da lehengo gauza erakutsi dena. Oso empatikoa, ni ustez empatiarekin beste guztia badaukazu, ez? Eta ikusi dutenian hori daukola, eta zelan, eta esaten dut, eske da, vamos, una obra de arte. Bai, ala da, Da altxor bat, benetan, eta etegia da, eta, bueno, orain gaztea da, eta asko dauken bateko, baina emango du. Ziur, baietz. Eta espadu ematen, berdin zait. Osa, ni oso gustora nago, bera den modukoa, eta holako izan da, punto. Claro, ze gero ere askotan sartzen dira espektatiben kontuak, ez? Askotan gurasoek sortzen dituzte beren seme-alabekiko espektatiba batzuk, gero ezin dituztenak bete. Claro, eta zu nor zara berari espektatiba batzuk ipintzeko. Nor gara gu, gure seme-alabari espektatibak ipintzeko. Ipini nahi badau, berak ipiniko dau. Ipintzen badau, ez dago zetan ipini. Ni ez naz inor esateko, ai, gustatuko litzaidake izatea, ez daki non... Bitu, izatea, ni nahi dutena izatea nire semea da, zoriontsu eta libre, askea.
Punto. Hori da. Hori nahi dut izatea. Eta hortik aurrera bera nahi da bena izango da, tio. Ja. Zer gero, tio, uste dut ja gizartera aldatzen ari dela, eta ja espektatiba hobei de, nire dut medikua izatea, nire dut ez dakize izatea, amor. Zebira nola dagoen dena. Baina Lehen gu ikasten genuenean, eta erabaki behar genuen zer ikasten eta esaten zen, honek ez dauka, no tiene salidas, honek besteak ez, ikasi hau dela hobe. Amor, gaur egun, ikasi nahi duzuna. Ikasi nahi Ze duzuna, dena dago gaizki, osea. Ditu, manezekin eukidote, azken aldian horri buruz hitz egiten gau, eta berak esaten dau. Ama, eske hau ez, ze bera oso artista da, ez da. Baina, arte ederrak ez dauko salidarik. Bueno, a ber, zuken behar duzu gustatzen jatzuna. Gero igual derrepentian itxen duzu zuri gehien gustatzen jatzuna. Ez que, ez dakizu, ez, hobeto irakaskuntza, ze hor beti dago. Da nik, bueno, hori ere, ez pentsa, Gero tokerrago dago dena. Gero tomen gutxiago daude. Edo, hobeto, arkitektura nahi, esan dutzat, zorizontzun gozaitxuna. Ze gero, ez dakizun unan bukatuko dozun, bitu ni? Bai, hori Nok da. esango eban, ez? Bai. Orduan, nik esaten dutzat, bihotzak esaten dutzuna, gorputzak esaten dutzuna, buruak esaten dutzuna, zukein aixe. Ez pentsa, gero zer egongo dan. Gero arreglako gara alda moduan. Baina ez hasi pentsatzen ja zer da, buruan daukate hori, Osa, manezekia buruan dauka, irtera, jabera, mala urte dauko segura zai. Ja, baina kontua da gizartak beti sartzen diela gazteei, sartzen digula gazteoi, kezka hau ez beldurra, etorkizuna nola datorren, dena gaizki. Ostia. Beti, da dira mezu oso negatiboak, denbora guztian oso mezu negatiboak. Gizartean orantz doan, azkenean ultraeskuin horrekin eta, oso arduratuta dago manez ere, bai? Gero hori, bere etorkizuna, lanik ez duela aurkituko, a ber, nahikoa da mezu txarrak bialtzen gaztiari. Gaina gaur egungo gazteak, ez dira lehengo bezalakoak, ez du balizo zetako gaur egungo... Nik gaur egungo gazteekin hau super arro. Baina super arro, nik ikusten dut. Ze gogo, ze laguntasun daugaten beraien artean, ze garrantzitsua, ze guk, bai lagunak, bai eta oso onak eta maite ditut, baina guk gauza batzuk kontatzeko gai alkarri ez ginen ze tema, gai tabuak ziren. Eta normalen gaina gauza oso gogorrak pasatu ezkero, orain pizkate azaleratzen hasi direnak, ez? Eta guk ez eukagun laguntasun hori, eta gaur egunik hori ikusten dut. Osea, lagunak edozertarako eta kontatu edozer hor gaudeta. Eta gero lan egiterako orduan, ametsak beten nahi dituz, egiten dala. Orduan ikuste dut, etorkizun oparo daukagula gaur egungo gazteekin. Eta da beti gaude, mezu negatibo ematen ez. Nik uste dut baietz, Albina, zuze uste duzu. Nik ere. Eta gertatzen denean ere gertatuko da. Esan nahi dut. Oie, aurrera, eta gertatzen denean ikusiko dugu zer egingo dugun. Claro, eta denetik ikasten da. Eta diozuna, uste dut garratu dugula gero eta gehiago komunitate ideia hau, ez? Eta elkar laguntzaren ideia hau, eta ez garela individualak, eta nire interesak bakarri bilatzen ditu dela, bezik eta komunitate bat garela, eta elkarri lagundu behar diogula. Eta uste dut hori ere garrantzitsua dela. Egia da, esaten dutela bebait, mobilek eta eman digutela pizkat alderantziz. Ez? Gaituztela pizkat denok individualistatu. Bai, izan daiteke olako. Baina nik beste alde batetik ikusten dut gauza kontatzerakoan sare sozialek eta lagundu dik. Ze sare sozialek beti gauza txar bezala saltzen dira. Eta nire ustez gauza oso nahi bai dela temazo bat. Begiragu, loditasuna, drag mundua, guzti hori ekarri dute sare sozialek eskerrak. Eskerrak beste referente batzuk jaio direla hor, eta garela hor. Ez, jendearentzat, eta ez lehen prentsak edo komunikabidetan ikusten genduna bakarrik. Eta ez gainera individualismoari, eta sare sozialei buruz egiten jendeak esaten du rollo, eske lehen jendea joaten zen medikoaren gana, eta ondokoarekin izketan hasten zen, no seke, eta pertsonaiek LGBT baldi bat ziren uste duzu hain errezitze egiten zutela edozkin pertsonarekin. Hori da. Zubaik LGBT pertsonoi nola erreztu diguten bizitza sare sozialek, nola haiei esker ezagutu ditugun gubeztelako pertsona, gure interesak zituzten pertsonak. Nahi genuen gauzi buruz egiteko pertsonak. Hori den eman digu sare sozialek. Ez kalear, eta guren ateratzen ginen kalera kanikekin jolastera. Eta bulina, eta hortaz esan hitz egiten bulinari buruz. Ezen ezer egiten ikastetxetan, ikastoletan, eskoletan. Ezen ezer egiten buliantzako. Orain, atera da, hitz egingo dugu, gauza asko daude egiteko, pausa asko egiteko oraindik, baina behintzat hitz egiten da, esaten dugu, argi esaten dugu, eta ze garrantzitsua da hori. Ze garrantzitsua eta egia da, esan dugun alin komunitatea sortzen ari dira, aldi berean, igual indibilizatu, baina gauza eder asko ere badatoz.
gizarte aldatzen ari da, Bai. den aldatzen den bezala, ez? Argita garbi. Eta orduan, dena negatiboa ez da. Hori da, berriz ere, sare sozialak ez dira bakarrik infernua edo dena zoragarria. Badago denetarik. Baditu alderdi positiboak, aipatu dituenak ebez, baditu alderdi negatiboak, noski, bueno, ziberakosoa, eta gauza asko, eta igual individualismoa, edo dena delakoa, baino. Beste gauza positibo asko ditu, orduan, ez bata, ez bestea, ez txuria, ez beltza, ez da bitarra, gauzak ez dira bitarra. Hori da esaldia, nik uste gaurko hori. Hori izango da. Hori dala, eta egia da, sarek azkenean niri gauza oso ederrak ekarri dizkit, txarrak ere bai, noski, argita garbi. Baina oso gauza onak eta erabiltzen jakin eskero, eta hezkuntza on bat eman eskero, sare sozialei buruz. Niko goratzen dut, behin bilera bat izan genuen guraz, ez dakit nun izan zan, da batek esan du, eski Instagrama, fuera, ni gaina Instagram errate, orduan, hortara dekatzen ditzen. Fuera, zenik nire alabari ez diot esan zan, bozo gaizki. Ze, Instagrama hor dago, eta zuk, debekatzen badiozu zure alabak izkutuan egingo du. Eta zuk erakutsi behar diosuna, zure alabari, ondo, erabiltzen, sare sozialak. Segurtasuna, kontu zibiltzeko, eta ez tabu bat bihurtu. Hortaz hitz egin komunikazio, baina ez negatibo bezala. Segia negatiboa dan momentuan, esan alde negatiboak, positiboak, eta nola erabili. Eman, erremintxak hori ondo egiteko, baina ezin duzu egin, fuera. Ze diozuna, sentitzen dut, baina zure seme alabak den kontrola ez duzu. Eta erabiliko du. Nahi badu Instagram erabiliko du. Ez bada orain, beranduago, dena delakoa, izkutuan, edo ordenagailuan, edo dena delakoa. Orduan, erakutsi ongi erabiltzen. Bueno, jo que se berriz ere, bakoitzak egitea, alduen bezala, eta aurrera. Eta batzutan ez dela erresa, ez dakizu zelan egin. Niri, gertatzen zait, aurreko astean adibidez negarrez, eta ondo egiten ari naiz. Zeo zer, igual ez nago ondo egiten, ez dakit, ez, askotan, ez da erresa, ez, inseguridade hori zergeti dauka, edo, askotan norbere burua kulpa botatzen diogu, eta ez da horlan. Ni gazten azpentzen da, ni gaztetan zelan egoten nintzen. Pues ojalá nik euki banu norbait hitz egiten didana, eta guztiz zabaldu ahal naizen norbait euki izana ondoan, Ez que hemen meloi bat irekin nahi dut, temazo batera nahi dut, dela, gu saiatzen gara, ni ez, baina gurasoak saiatzen dira alik eta hobe egiten, eta beti izango ditugu zalantzak, ea ondo ikali garen, edo ez, hor ere marra bat marraztu behar da, gure burua ez epaitzea, ez? Edo gehiegi gutxienez ez epaitzea, ze hostia, hor badago marra oso fin bat, zalantzak izatea edo zure burua epaitzea. Ez que bestela zoratu etxen zara, bitu bera, ai, justo bera. Hartu. Hola, bizotza, zelan? Venga, musutxu bat. Agur. Musutxu. Bitu, aman ganoria. Astu zait gauza bat. Zer jango dut baseo, zer neberan egongo da. Hori ere barazkoa da, ez? Hombre. Ez dela zure lana. Eta ganera espabilaten jakitzeko bebai, ondo dator, ze hone emoten dotzau dana, ja. Bueno, ez nago etxian, haitxa bestago. Badago janaria. Janaria, gure etxian beste zer, ez da faltako janaria. Osea, que hor daukazu. Hori, meloia, ari ginen hitz egiten gure burua gehiagi zepaitzari buruz, eta niri hemen sortzen zait gauza bat dela, eta ez dakizu nire besentu duzun frustrazioa, eta askotan da, zure semea nola ezitzen duzun, baina, karo, zuetzara ezitzen duen faktore bakarra. Eta hor sartzen dira, ingurua, ikastetxea, sareak, familia, lagunak, dena. Nola eraman duzu hori? Ni orainari naiz pizkate konturatzen guzti horrekin, Ni onarte itxanaz, hola nala nahitzen dozu, baina egia da konturatzen hasi nazela, ostras, zema gauza dauzen eskutatik juten jakusenak, eta horren arabera, zure semiak aldabela alde batetik, bestetik, gauza bat ikusi, beste ikusi, eta orduan garrantzitsua da, bertan egotea, ikusi. Ez esan, hau edo inbestea, baina ikusi, entzun, eta esan, hau, holan, hau tal, zuzelan ikusten dozu, kontu zibili, ze bueno, ez da errezan, nigo ontsa konturatzen az, Eta askotan, zure eskuetan ez dagoen gauza asko zin jozuz kontrola. Eta horrek ikusten dozunean, igual sufritzen, umia edo semia, sufritzen ikusten dozunean, ostras, horrek mina itxen dauz, ezin dozu dana kontrola, eta amorru bat, afuera, eta egon deizela ondo, ez? Baina, karo, ikasien berda berape bai. Beren kabuz, gauza konpontzen, frustraten,
aunque batzutan ikuste dut, gauza batzuk ez dago zela zetan pasa, Bai, noski. ikasteko, zedana. Bai. Bueno, danetik egon behar da Dena ikasteko. bizi behar da, Ni igual ez. gauza batzuk Igual enduko ez. nituzke. Hori da. Igual errestu dezakegu ere Bai. bidea, osea. Eta gauza batzuk fuera, segaitxik, Claro. pasa behar da hori ikasteko. Claro. Bestela ere badak itxarra dela, ez? Bai. Eta bai, igual azken aldian horrek asko nago oso sensible, oso horrek bainau mugitzen asko, eta sobretodo bizotza daukat nahiko, osea, edo oso ondo, edo beste egun batzutan, bildurra, inseguridadia, eta emoten dago, Eta bai. kezka hori, ez dago zure eskutan. Kezka eta negarra, Eta, ni claro. negar, bueno, osea, hor soltatzen dutena, eta... Zaila da ere zure sema ikustea handiago izaten, osea, esan nahi dut. Hazten. Berriz dut. Zaila da ikustea zure semea azten, eta batean ikustea lehen zurea zena da, bai, ez da inoiz zurea izan, ez? Baina esan nahi dut. Bai, nirea. Baina, ez? Eta batean, pues, karo, ja, beste gauza batzuk ditu, beste kezka batzuk, beste faktore batzuk kalean eta dena. Bai. Bai. Jo, eta ikustea, nik, claro, bakarra dauka ganera, ez, eta azten dago, eta ni leina hartzen eban nola, bueno, sekula ez da izan txikina, Ze laukilo terdia jaio zan, osea, nahi dut esan, baina, Dani baino, ni altanaz, ni altianaz, da, ni baino handizio da, ni baino, amala urte, ni baino handiago, da horrekoan hartu nu nola, nire itxa, gurekin bizia, eta begiratzen zuen, bi hauek zetan, ai, nire umea. Bai, baina nik ondinoko esaten dut, neure txikina, neure polintxo, itxi egiten da, Osea, bera gustora hartzen du, batzuk esaten dute, hori laizter jungo zaio, nik uste manez erizako lau, ja badaki nola dan, eta, bai, penia emoten hau hasten doielako, eta ja, baina, oraingoz badaukadanez, berakin egotenaz eta hori, ni pozik nago, osea, bai, da ni beti zen dut, ni beti zeuaz, jungo zara bizitzen kanpora eta baina, amatxu, zeti izaten dutzat, ez? Hombre, baina eskerrela... Ematen du pena, baina bestalde batetik zoriontasuna ikustea nola hasten dagoen, eta nola... Arrotasuna, nola bere burua hain ondegotea, eta hain... Bai, gauza asko argi daukoz ganera, eta esatea, begira, eta gaina tokatzen zaio, ez? Baina, bildurrak bakizun nondi daukaten? Nondik? Igual nire bizipenetatik. Ja. Nik ze bizizan eban eradin honekin, ni zer pasan eban, niri hau, mesedez berak ez desala pasatu hori. Ez, eta gainea gaur egun entzuten diren gauzekin, ez da takea... Ja, bai, gauza asko bai. Horren bildurra daukat, ez? Berak ez sufritzea, berak ez... Bai, nik pasadora zen gauza asko berak ez pasatian nahi dut, eta hori askotan ez duzuzuk aukeratzen, nola Eski datro? hori da. Nik hor prozesu bat ere pasa dut, ni hasi nintzenean gehiemat dragarekin, eta itzaldiak ematen, eta bar... Jo, nire helburua zen jendeak gaizkiz pasatzea institutuetan, edo dena onartzea, ez da jendaren begiak irekitzea, eta dena perfecto izatea. Eta denborakin konturatzen zara eskezinezkoa dela. Osa, momentuz gutxienez hori dena aldatzea, eta sufrimendu guztiak entzea, eta demendu guztia onartu, oso zaila gutxienez dela. Eta orduan da, en plan, hostia, orduan ze egiten dugu, non ze bilatu behar dugu. Eta gara, orduan ulertzen, en plan, guk egin dezagun gauza bakarra da, lagundu, bertan egon, beraiekin bidea egin, bidea errestu, posible dugun enean. Aldun enean. Baino, bidea hor dago. Bai. Eta bidea egin behar du, eta gainera diozuna, gainera ezin dugu egin buru jatean sartu eta zaindu. Hori okerrena da, Ezin da, eske okerragoa da. Umea, semea, umea ja ez da, ez? Baina, bueno, nire umea beti izango da. Bai, eta listo. Umea sobreprotekzio hori oso txarra da. Berak ikasin berdau frustraten, ikasin berdau jausten, ikasin berdau altzaten, ikasin berdau hormein kontra jaten, ikasin berdau gauza honak pasatzen, hori dana, ezin dugu sobreprotegiu, ez gaude laguntzen, azkenean berari kalte itxen gauz. Ze bizitza hor dago, eta kanpoan dago, eta hor biziko da, eta hor dago dana, eta hortarako preste egon behar, zara, orduan. Zaila da, baina egin behar da, eta hori izan itxen da, entzuten, eta naiz eta ez ulertu, porque nik askotan, gaur egun, gauza asko daude, eta nik oso olako zabala daukat, oso, nik uste dut. Bai. Baina gauza batzu daude, esan duzu, nik ez dut ulertzen, baina respetatzen dut guztiz, porque nik ez ulertzen ez du nahi, esan hori horrela ez denik, lehen esan duguna, existitzen ez denik, ez? Orduan da, egon lagundu eta bidea egiten lagundu eta aldozunean, hemen nago, behar duzun guztirako, hemen nago, punto. Hori sentitzea, hor nagola, da gero amanaz. Ez naz lagun bat, orduan ikulartzen dut, dana ezin jarela konta, evidentemente. Ez, eta nahi besto nahi, dana kontatzea.
Baina, bueno, behintzat jakitzea, hor nao, eta nahi duzun guztirako eukiko nazu. Claro, erlazio hori garatzea. Bai, eta naiz eta gauza batzuk esan behar dizkidazun, min egingo didatenak edo, momentuan esan, ostras, ez? Egon lasai, konta edo zer, zenik beti lagunduko zaitxo. Baina gauzarik eta txarrena izan da, bai, Ikusten dut, edo zer, ikusten dut pelikulat, hori egin da, eskero be, esan. Ze amanaz, eta nik beti egongo naz, hor, ez? Orduan, baina bai, bueno, jakin behar dugu, ama garela eta dana bezin dugula, jakin. Ama edo guraso. Dena delakoa, bai. Hori da. Eta dena bilatu behar dugula ekilibrio bat, eta ekilibriak modu batean bakoitza jartzen duela. Bai. Ze zaila da, ez? Osea, noraino zaindu eta proteger, eta ez, burbuja sortu, noraino askatasuna eman, baina claro, noraino utzi ere ala, bizi behar du zaudena, eta utzeko zaitut. Karo, limite batzuk jarri behar dozuz. Bai, bilatu behar da. Baina, bueno, jakinen berda limitian uni pintzen be, bai, ez? Osa, azkenean, etxera etorteko ordua. Bueno, laguna da, zenean, bakarrik ez dut esango, eta bitu, niri haitxa espaziaten behin, ni nintzen nire laguna baino gazteago, lekitxoko laguna baino 2 urte gazteago. Da lehenengo aldiz, oletako jaiak, ez dakize. Eta niri ordu bat ipini eusten, etxerako nire lagunak baino lehenago. Eta, joan nintzen, oletatik, lekeitioraino oinez, bakarrik, ez dakize bat urtekin, 14 urtekin edo. Eta aita, justo, guretzatu nuen kotxian lekeitiora heldu nintzenean, da, ez da, eta esan zidan, sekula bez gehiago, zu bakarrik ezin jogu itxera etorten, ez? Laguna datozen da, aitzak beti gogoratzen du hori, Nola utzi genuen zu bakarrik edozer alzan pasa. Bitu, Betikoa, neskian nintzanez, bildur hori edozer pasatzeko, bakizu. Hori bebai, emakumean azelako, porque edozer etxen gaitxu, Orduan aitzak bildur hori bebai. Eta orduan, ni beti esan du, bueno, a ber, ez dago zetan ipini behar. Bueno, lagunak ze ordutan, bueno, lagunakin etorriko zara, eta iazta, ez? Osa, ikusi behar da bebai pizkat malgutasun hori, eta pizkat buru erabili, ez? Osa, sentido komun. Ni beti esan dut, umiak azteko, ez dakizan, euskera zelan esaten da. Zentzu orokorra, bueno, ez dakit, igual itzulpen, a ber, begiratuko dugu, sentido komun. A ber, kaixo, entzuten hauzue, sentido komun hori esaten da euskaraz, biatu favorez. Bai. Sentido komun Zentzu orokorra, igual da itzulpen literala, baina ez dakit. Sentido, bai. Sentido komun, buru sentzu. Ez dakit inork. Zen ona. Agian ez dago? Zen ona. Bai. Nola? Zen ona. Zen ona. Zen ona, bai. Zen on, bai. Zentzu, zen on. Bai, bueno. Zen on. Bale, mi esker. Eskerrik asko, Bai da, sentido komun esan doza, zen ona, zen on. Zen on. Zen ona eukitza da esatia, bueno, a ber, logikia zen gogu, eta gauzaken goguz, bai hori, ez? Galdu barik burua, a ber, jende asko ekarri dola mundura, eta danak aurrerain jabe, eta benga, ez da? Nire ustez hezkuntza da, azkenean, zentzu erabiltza, eta gero ume bakoitza, dala mundu bat. Orduan, zuri balizo dotzunak, igual niriari ez dotzu balizo, eta areri bestotzu balizo. Orduan, nik horre liburuak de, ser padres, no sé qué, ezin jot, baina ez aldizkariak, ez liburuak, ez ezer. El metodo Henshizbainski, umea hobeto azteko, beitu, sartuko zu metodua, zeutak izun legutik, eta venga, etpurtzulati sartu, zezke, ez, ze zure umiari balizio dotzona, bestateri, ez dotzu balizio, ondo do, informazioa irakurtzi abestia, normala da moduan, pizkat gehatzeko, bueno, tolteate irakurtzen duzu moduan, baina obsesionatu gabe, ez? Eta orduan, eske ez dau balizio nire semientzako bardinak, zure semiari ze daukogu gorpuzkerez, jende desberdinak, izera ezberdinak. Etxe berdinean jaiotako ume bituzlako diferentiak izaten dira zen, bata bat, eta beste, orduan, a ber, sentido común, punto. Zuri gertatu, bueno, garo, zuri ez bazu seme bakarra. Baina ni pentsatzen dut askotan, imaginatu baituzula 2, 3, 4 seme. Bueno, gu lau nahi arreba gara, Lau seme, Eta ni pentsatzen nuen, imaginatu, ama doaita izatea, eta zure seme dolaba bat, ongi, que te caiga mal. Ja. Bapaten zatea. Ja, bai. Imagina, o sea, pasa alda. Bueno, niri super ondo jausten jan, baina imagina, besau bat ala. Hori, edo bapaten zatea. Lagun asko aukaraz esaten nabenak. No lo soporto. Hori, imaginatu. Ni seguramente adinen baten nire amari
oso txarto jazten, neutzan zenin zan, tela marinera, nire nera bezaro oso gogorra izan zan, zenin neuntzan, bueno, una hormona andante, orduan. Eta ni oso ezberdina naiz, nire hiru anai dauzkan zarrauak, bastante zarrauak, mutilak, irurak, eta ni naiz guztiz kontrakoa, beradia oso diskretoak, eta ni naz, bueno, todo lo contrario. Bombazo. Musika, pini besteatako, zaninaz, eta eura peflipetzen ez da, hau nundik atera, ez? Oin super arrodados danak, eta neu eurakin ze daukaraz, kriston nebak, benetan, hau ez dut esan diraz, kristonak eta kriston apoio emotena, pasada bat, eta gaina nagusitan ikusi dut hori, ontxe ikusten dut, ez, ontxe baloraten dut, ez, nire familiak euren alabak, sema alabak, koñatak, danak, osea, sentitzen dut momentu hontan maitasun eta apoio asko, ez, claro, nera bezaroan, cualquiera me entendía, es que ni benintzan, eta nire etxean hauek izan dira oso diskretuak, oso tal, eta ni izanaz bomba bat. Orduan, nire amak ez eustan soportaten, baina nik ere esama. Osa, zan, eske zineban ikusi, berapez neu, osa, zan, egun guztizia, eta gero begira, gero urteekin izan gara inseparables, beti alkarreaz, oporretan, nire izeko, osa, bera izpan, bera eta nit, ez? Beti alkarreaz, iruro, beti. Florencia, guazen, ez da gena, hola, nahi biza, eta zenbat aldatzen dan, ez? Baina ni, nera bezaroan, nire ama gorroto nabela, momentu ere madero, eske labau, inoiz esan hau, neskia nahi nebala, amen daukat! Ja, onaino! Baina ulertzeko asan, Ni benin zan, oso nera bezaro gogorra pasan eman, porque, claro, ni nire pentsak, zu pentsan ni, tan intensa, nera bezaroan. Ez que zu pentsatu, nire nera bezaro gaina luze izan zan, oso askarra marrutetik, ez dakit noraino orduan. Nik ulertzen dut. Bueno, azkenan ere pertsonak aldatzen dira, ez? Eta erlazioak ere aldatzen dira. Eskerrak. Momentu batean izan daitekena gero aldatu daiteke, eta viceversa, ez? Igual batean super ongi, eta gero batean, pues, inork dakiz. Baina ez aizu gertatu klaseko anormalena, on derrepentian esaten duzula, honi bizitza ni zer pasaseako, batean olako jatorra izateko, porque insoportable ya eras. Eta oin batean konturatzen zara, bizitza holakoa da, garatzen goaz. Nik esan niko nume bat ekarriko baneuke, ziurrenik ez nuke berdina hasiko. Segun asko begeizo dakitz, beste nire burua asko aldatu da, orduan, nikon beste modu baten hasiko neban, beste ton gauzatzeko, ni orduan zan, la inglesina, el carro, no sé qué, ez dakini zer, conjunta, hola, zan. Conjuntaos, me encanta! Veis, la inglesina, sakotxa, bueno, Albina, es que zuko esto, eta nikon esaten da, lo más funcional, beste, beti, nire gustatzen zaite, ondo joatea fasiona, bai ez, baina, una intensa, hola da, eta gauzak aldatzen dira, baina, ni ustez, eskerrak hori izaten duzula, eta eskerrak ikusten duzula, en plan, orai beste mu baten egingo nuke, horrek esan edu, ikasi duzula zerbait. Pila bat. Eta bestela... Eta ikasten ari naz. Eta guztiok, momentu. Bai, eta hori berda, Osa, azkenian, norberen horretatik ikasi, zerren jo, nik askotan betzen dut, tontas. Que paga, baina hain gaizki bez, oin manez, hitz egiten du, ondo eramaten gara, azkenean, egin dugu, alizan dugu moduan, edo momentu hortan, pentsatzen denuen ondoen, eta jazta. Bestela, bizitzak, orain, bestela ez nintzen egongo nago lekuan, eta nion, zorion txunago eta posik nago, jazta. Berez izan du, azkenean, bidei guzti horrek, osake. Duela gutxire gozeruen sareetara, manesek daukala, izan zezakeen aitarik onena. Ala pentsatzen duzu? Baina hori egia da, Josebari bere lekua eman berdut, kriston aita dauka. Baina da kriston aita, kriston senarra, kriston bikotea. Batzutan, badakizu, ez da notauko momentuak, esaten dozuna, nik astero esaten diot, joan arte, baina ni oso intensa nazelako, bere aguantaten hau neuta. Eta baina bada, kristona, nik oso ondo aukeratu nuen. Beti esaten dut, aukeratu edo, esateko, oso aukeratu nuen. Baina egia da, ez aukeratu nuen, norekin nahi nuen ume auki, orduan, eta... Eta ongetan ez dizu? Eta oso ondo, egia esan kristona eta dauka. Ezin eix, ez da joaten arratzaldeko zazpiretan kiroletan. Mailota jantzita. Batzutan pentsatzen dut, igual mailot bat erregalakotzat, joaten bada hortiziar eta... Eta en plan, venga, la San Silvestre, cariño. Venga, cariño, San Silvestre, baina egia da, egia da, ezberdina, ez daukagu zer ikusirik
Josebak eta nik, oso ezberdina gara, baina beste gauza askotan osantzekoa gara, bai. Orduan da hori, bai, egia esan bai. Zer bai. Bai. Nik ez dut oraindik bere tortilla probatu. Bueno. Eta diozuenez da Joseba, maravilla. baina eske beren dana, eman dio, sukaldean, eguerdi, ze prestatuko gaur gauean, txiko, ba, ez dakit. Benetan. Osea, Ez dakit orain siesta bota edo ez. hori da, ez dakit ez da segin behar dudan orain, eta gustatzen zaio pila bat, sukaldean ibiltzea, eta orduan da gozada bat, eta azken aldian, bueno, ematen du gure etxeak dala, jatetxe bat, manesek esaten dut zaitxa, jatetxe bat monta behar duzen, maneseri behar ondo ematen zaio, eta hasi da, bai, eta ibiltzen da sukaldean, eta postreak, eta ez dakit, orain postreak gutxiago ze gaude, olako abito berriak hartzen, eta jarri behar dugu, ez dakiz, eta Josak esan, baina hori, gogorra da, eta ez dakiz, baina oso... Bueno, igual baduzu hor negozio bat, hori da batean. Ikusiko dugu, egia esan oso ondo ematen zaio, eta nik esaten dut, etxean normalian beti emakumiak eruten da bela, betxeko gauzak, eta nire kasuan Joseba da, Ja, oie, pues zo, Bai, eta hola da, nik askoten zen dut, ojala, berak esaten du, ni izango banintz, etxan geratu, osea, lanik egin gabe, eta zuk lan egin, da nik esan dut, egin da. Zuk egin etxeko gauzak, eta ni... Eta zu lana. Ni holan zorian txegongo nitzateke. Oraingoz ezin dugu, baina egunen baten, baterak, bai, ez jaten importako, benetan, da, gauza bat, bai, eta berak etxean egiten du pilo bat, baina gehiago, osea, izan behar da moduan, zeratik ez, bez, alderantziz gertatzen da, ez, ba. Eta orain zarantza bat sortu zait, gaia zalatuz kompletamente, Vale, gustatzen zait, giro. Jatetxea jarriko bazen dute, nien nintzen pensatzen, que igual dekoratuko zenuke eta super guai eta super fashion, nola dekoratzen du Ana Goitiak, nola da zure etxea? Zerek imaginatzen dut, igual ez da bat ere hola, baina imaginatzen dut super kitsch, super más es más, super dena barrokoa, Ke ba, nire etxea, momentu honetan desastre bat, osea, segunda, azkena, desastre bat. Esango dizut... Zara minimalista? Orain bai. Orain, tia, bai, bastante. No te pega. Bai, bastante gainera, Ala. Bai, ez daukatia, ez da palkarik eta ez gustatzen gauza asko eolan jartzea eta ez naiz. Orain jarri ditut batzuk, hola, baina ez naiz. Egia da modaka doala, Osea, pizkat dela batzutan hola, lehin maneukan olako papel, arroxa baldora arroxekin, eta maz, nire etxeko enzimera ze kolore da makizu? Zure hilaren kolore. Benetan. Bai. Me encanta. Da gris argia, oso minimalista, baina enzimera bera, baina duela ja zenbat urte jarri genuen Josebak eta nik. Ba, duela mazazpi urte edo, eta berri dago, baina enzimera horrek orduan oso modan zegoen, ez da nola ditzen zen. Bueno, fuksia da. Da askotan zen dut, fuksiorik kendu behar dut. Porque ya, aspertu naz ikusten, azkenean hainbeste, baina gero esan dut, baina igual esan den ere etxe izango. Baina da fuksia, baina rosa. Bai, guzti zure gira bezala. Imaginatzen zure etxea, Como muy barroco. Ja, baina igual de egia da, igual hortik bazatuz zela, eta ja, pues orain minimalismoa, edo bai, orain. Igual orain hasi naiz berri zapur bat nahi dudala dana... Barrokismo. Bai, barrokismo. A ber, sekulen hasi izan bez, nik oso... gauza asko eta holan, Qué fuerte, pues nire burante pega todo. Bai, pues puede ser. Eta animal print eta cosas, Hori badaukat, bai, zenbat erropa animal print nunca pasa. Zer dute, modaz pasatzen da, ez da pasatzen. Animal printa beti hor dago, berdin da, ze urtetan esaten duzu hona. Bai, etxea, nahiko funtzionala. Bai, funtzionala, eta sofa oso komodo bat, eta oso komodo bat, armairuekin ari nahi zaizki. Bai. Ze, klaro, ni lehen neukan bestidore bat, orain ez daukat, zaita bizagurekin, orduan ezi pasatzen ari naz orduan, orain egin behar ditut etxeko armairu guztiak berriztu, gehitu, kriston dirua da, Bai. Kriston dirutza da, orduan, ez sartzen daukaten erropa guztia, edo alokatzen dut garaje bat eta bertan sartzen ditut arropak, porque Joseban zatia da hau, manesena bai, nire itana bai, eta beste guztia, da nirea, ez daukat lekurik, daude garajean, leku guztitan daukat. Orduan, hor daukat, behar dut etxe bat, bakarrik nire arropentzako, eta nire bizioa da arropa, zapatak, eta osagarriak. Hori da. Igual hori ez, baina zu hortaz bizi izan zara. Bai. Saretan eta arropa erakustea eta lukak. Lukak erakusteaz, egoblog. Nik neukan egoblog bat. Egoblog zan, norberan argazkiak eta horra zen nintzen, ni el rincón de Anatxurek. Oye, esa nona. Es que beste buenean. Itzaldi batean egon ginen elkarrekin eta katu zenuen. ¿Qué momento izen hori? El rincón de Anatxo. El rincón de Anatxo jarriko diot izena.
Eta nolakoa Hori zen zen errinkondaratxo. 2008an edo. Nik egiten nun lan, Durango irratian, neuzkan 2 ordu libre, eta lekeitioraino bazkaltze, lekeitio badak izun da hon, popatik hartzen. Orduan, bertan geratzen nintzen, orduan hasi nintzen, blog bat idazten modari buruz, niri asko gustatzen zen, Balenciagaren friki bat, da. Osa, Balenciaga niretzat da munduan egon den artistarik izugarrienetako bat, ez? Bueno, modari dagokionez, onena. Eta, bueno, azten nintzen horri idazten eta gero, hasi nintzen ezagutzen, zeudela blog batzu jendeak bere argazkiak ateratzen zeudela, oso gutxi. Eta esan nuen, bueno, nik jartzen dituen ordurakoia online erosten dituen arropa, 2006an. Bai, ordurako, Eta ez te bat zegoen, gara Ze nik ez neukan nire taiakorik eta online aurkitzen nuen. Eta orduan jendeak esaten zen, jo, nahi dugu arropa hori ikusi zuri jantzita. Eke me pongo. Ama! Nire ama, ipini hor datera argazkizatan, San Pedro Pian. Ana Mari argazkizia hitzen. Argazkia egiten kamarakin, claro. Eta hola hasi nintzen, eta horri izan zen esaten ziatena, pero ¿qué haces? Pero ¿por qué pones fotos tuyas? Zergaite gartzen dituzu? Zu lodi zaudez. Enekin debekatuta dagoen argazkiak lodi bategat. Dorengo erdian nintzen, Ona, osan nahi dut esan. Eta horrela hasi nintzen mundu hontan. Moda beti gustatu izan zait, gero ikasi nun bebai hortarako, asesora bezala, bai, egin dut lan asesora bezala, bai, asko gainera, eta bebai egin dute eskontzako, osea, eskongaiak janzten, eska, emakuman, bai, eskontzako soinekoak saltzen, eta horrela. Saltzen? Bai, denda baten, bai. Bueno, denda baten juten nintzen asesora bezala. Eta, netzako, eskizu gara gustatzen zait. Orduan badakit pertsona ikusi eta pin, pam. Baina hori da doai bat txikitatik eukidu dana, Osea, daukagu edo ez daukagu. Bai. Zu daukazun bezala, azkenean, ez? Eta egin dut denetik, baina moda munduan asko ibili naiz, eta lehin Madrilera asko joaten nintzen blogagatik, eta egon naiz aldizkari oso topetan atera naiz. Orain pentsatzen hasten naiz, da que Bogel, hor, agertzen nintzen, pues como el look del día, eta anatxuri. Bera, Bogen? Bai, eta Elena askotan. Kuoren ere pila bat aldiz. Pero bueno. Gero behin eraman ninduten. Kuoren? Etxen. Bai. La bogitu esto me interesa, baina la Kuoren agertu zara? Nire lookak, el look de Anachu, no sé cuántos, bai. Hain pila bat aldiz. ¿Qué me dices? Bai, asko. Eta hori bozu gordeta edo etxean? Jo, ez dut uste, ez dakit, igual, batzuk igual egongo dira, baina nik naiz de los que kentzen dut, porque, claro, arropa sartu behar dut, orduan ez daukalekuri. Bai, pilat, eta ez moda, revistan, goratzen az, behin deitu idatze zidaten, joateko Madrilera argazki sesio bat egiten, Biki Martin Berrokal, bueno, aktore eta pila batekin danik. Baina ni nor naiz. Nire bloga kriston buma izan zuen, bere sasoian. Nik hau batzutan astute eukitzen dut, eta azten azenen hitz egiten konturatzen az, ez? Eta oso ezaguna egin zen nintzen, lehengo emakume taila handiduna, bloga egiten zuena, eta Euskal Herrian, obvio, eta gero hemendik kanpo estatu mailan bebai, lehengoa, eta gero, Europan zeudegoen baten batzuk, baina oso gutxi orduan, izan zen boom bat, eta bai, eta argazki sesioan esaten, ze egiten dut hemen Marta Bakeriz, besteatan nian, tartean ikagoio aki. Ez zaitzen den sartzen, ekarri zuten espraka esalkondara bat ere ez, da nik etxetik ekarri behar izan dituen, oza. Eta izan zen esperientzia bat niretzako, bai. Olako Laura Ponte modeloaren bere hazen nolan argazkiak eta egiteko olako leku batean antxe egon ginen, eta Laura etortzen zait, a ti no te conozco, da nik, ¿cómo vas a conocer? Es que no soy nadie. Eta bai, ez modako zuzendarian naizola ni egotea bai, eta hori gordeta badaukat. Bai, eta kesdon esperientziak, eta gero desfiletara, asko, gonbidatzen gintuzten, hasierako influencer hori. Gordoan ez ginen ez da influencerrak, itzori esan ez da. Bai, blogerra ginen, baina, eta konturatu nintzen, batean zelako booma izan zuen nire blogak, izan zen, de eskribir, nire lagunentzako idaztea, edo sin más, niretzako, batean, keston booma, eta bildurra bai apur bat, ostras, igual ez nago nire bizitzari buruz gehiagi kontatzen, ez? Gaina, lekeition ere boom bat izan zen, da jendeak orduan asko kritikatzen zuen, zeka gauza oso berria zen, da gauza berria buruz beti egiten dugu kritikatu, da gauza txarrakatera, ez? Eta gero egia da jendeak, superrondo, gero guai jarraitzen induen, eta
ni nire eskontzatan jarren itunan, eta jende asko da jarraitzen dagoela esaten diana, gogoratzen dut aurdun zeundenean manesekin, eta oraindik jarraitzen zaitut Instagramen, bakizu zenbat jendek? Zan duzu, aiz egiz. Eta esaten diat asko, zelako evoluzioa eman duzun, eta zure bizitzak zelako aldaketak eman dituen, ez? Eta guai dago, ikustea, gero beti esaten dut, ez dute zer egin ere bizitzan da, gero konturatzen da, igual bai. Pila egin dituzu. Osa, gaur gutxinez kontatu diguzu, gauza pila, kontatu diguzu modarena. Baina, eske, bauzu zerbait dela, como, eta pixkat, como peloteo, baina ez da helburua baizik eta, como magnetikoa, en plan, azen zarizketan, eta da, en plan, cuéntame más. Benetan. Da super guai benetan. Hombre, eta zure blogak arrakasta hori izan eta zure Instagramak denak arrakasta hori badua, zerbait, jenderen sortu duzulako. Instagramean gero ja utzi nune, porque ikusten nun postureo asko zegoela, asko aldatu zen. Gauza natural bat bihurtu zen azkenean, ja gauza naturala eta ez nun ondo pasatzen, eta, kriston, gauza txarrak ere karri zituen orduan, utzi nun, porque esaten nun, hau ja ez da benetakoa. Ja ez da benetakoa, ez? Baina, sekula ez dut utzi, hor dago. Ez dudan egiten da, lehengo kontenidoa eman, edo lehengo beste, edo... Baina, hor dago. Baina orai, sortu duzu, kontenido berria dela humorea. Ario! Eta ara, duzu katana, eta nik ikusi nuen. Burlatan, hombre, horea zuk aurkezteko, osake, pentsa. Eta hori zen marabila bat. Eta, hori itzengo dugu buruz, baina, justo amatasunari buruz hitz egiten ari ginela, eta katanatera dela, baduzu bloke txiki bat, spoiler handirik egin gabe, zeke martzaretik ikustera, gurasoen WhatsApp taldeen inguruan. Bai. Hori bai dela meloi bat. Hori bai dela meloi, sandia, piña, denak batera zabali. Nolakoak dira taldea bekzi. Uztut, gaur egungo guraso guztiek badutela, eta hezkuntzaren parte direla. Bai. Bota ez bazaituzte egin. Momentuz igual. Baina, bai. A ber, parte da. Nik esan behar dut, gurea oso ondo daula, eh? Osa, jendea diskretoa daula, eta ondo. Baina... Badagoela pola. Gogorra da, Bai, igual da guraso izateren alderik gogorrena. Hombre, irakasle izaterena... Gurasoen WhatsAppeko taldeak. Ja, masterra ikasten genuenean irakasle izateko, esaten ziguten, lanbide hontan gauzarik zaiena dira gurasoak. Bai. Eta gurasoekin tratua izatea. Eta gurasoak, kontrolatzea, edo ez dakit denitza, ulertzea. Gurasoak pelma batzu gara. Da, bakarrik ikusten dugu gure semea, ez dugu ikusten orokorrean, eta irakasle horrek dauzkala beste ez dakitzen bat, eta bakarrik nahi dugu gurea ondo egon, da gurea ondo zaindu, eta gurea ondo jakitzea. Gara petardo batzuk gehiago beste batzuk baino, baina egia da. Eta prohibido sartzea gurasoen txatetan. Irakasleak. Osa, hori ja da, ez duzu deskantzatzen inoiz. Ez larun batez igande, ez astelena estertera, gauetan, ez zer, porque inbora guztian hor gaude. Nola da, nola bestea, eta banik ez dakit, hola. Ez gainera, holako taldeetan, asongatatzen da, jenderi sortzen zaizkiola, zalantza batzuk dela en plan. Baina nola iritsi zara zalantza hau izatera? Bai. Queda en plan, pero ¿cuántas vueltas se las has dado? Eta txorrada hori, zertara dator. Kontatu zure lehengusinari, aiz pare, eta... ez dakit, ez? Bai. Dira, ez que ezin dut spoilerrik egin, baina... No, baina hortarako zazte katana ikustera, eta... Katana oso bat egin alko nuke. Horri buruz bakarrik, hor zatitxo bat dago, baina katana oso bat gurasoen txatari buruz guzti. Edo, ja, orokorrean guraso izateari buruz, bai, Bai, ez, tontokeria asko daukagu buruan, gaur egun. Zuguna baritu duzu oraindik ere guraso batzuek, beste batzuk epaitzea, edo aholkuak ematea, konzierta rintintin, edo beste guraso batzuk baino hobeak sentitzea? Bai. Hori dago egunero, hortxe dago, Hortxe dago. Nik inguruan, nik garbitasun handia egin dut azken urteetan nire bizitzan orduan, baina jende toksikoa da. Eta uste dutena denen gainetik daudela, eta denen baino gehiago dakitela, eta beraiek, baina horrek, beraientzat. Osa nik zan gero ikusten da, nortzu diren, batzen dira, eta horrek itzen ditute beraien artean fufun, bata. Ez dut ulertuko inoiz, guraso batzuk azarretzea holan, sekula ez dut ulertuko. Abez ezaten ari dira. Kaixo, bai? Kaixo, zenbat demora dara magu? Ordu bat justo. Ordu bat justo, igual. Ordu bat, bukatzen. Bestela
Chris gero, vamos, edizioan egongo da 7 ordu, bera da Chris, berak editatzen dizkigu bideoak. Apa, Chris Orduan. lana daukazu, Bauzu lana, Bauzu lana. Venga, joango gara bukatzen, bale? Baina ze Venga, azkar mila esker. pasatzen den denbora Ja, zurekin, ze maravilla. Albina. Zenba gauza, geratu zaizku oraindik egin beharko Oraindik, dugu eske- 10 aginduak ez egin beharko duzu, Ja, 100 ja, agindua. pues total. Bai, noia, bigarren denboraldia plantatuko dugu. Behar dugu beste- podcast bat elkarrekin, eta horrela Egin hitz egin beharko dezakegu, genuke. claro, deitz egin dezakegu, nahi dugunari buruz, nahi dugunean, nahi dugun atalean. Ojo, Ez da txarra hori, Ez da txarra, ez da bat ere txarra, Sí. Ez que ja da, azken aldian gero eta Ze ja, 4 urte dara elkarrekin lanean. Egia da. Baina ez du asko koinziditu, ze azkenan Ez. kolaboratzaile gara, egun Bai, batean egun bat, bai, eskatzea. egun batez. Baina azken aldian asko koinziditu dugu, Bai. eta beti da maravilla. Eta egia da, daukagu Hitz egiten dugu pila asko, bai, eta konturatzen gara gauza askokin batez da, eta zu, egia da, Ja. eta nire bai, da desberdin bizi izan ditugu, baina Bai. aurrekoan gaztekin egon Hombre, hori izan ginenean, zen, hori izan zen. unibertsitatean zoragarria izan Unibertsitatean, zen. Bai. Nik esaten nuen, ni gazteekin Ja. aber konektatzeko, zurekin oso erreza da. Orduan izan zen gozada bat. Horre ere Bai. denbora horrela pasatu zen, Bai. Eta eske, esan izun egun hartan, eta mantentzen dut, hizkuntza bera hitz egiten dugu. Bai, Eta nabaritzen da. bai, hori Osea, argi dago. Eta ojalá jende gehiago bai. zure hizkuntza. Gure Gure hizkuntza. hizkuntza hitz egingo beharrezkoa balu, da. Bai. beharrezkoa dalako. Bai. Baina zuk asko erakutsi didazu, Albina, Bai. pila bat erakusten didazu. Esan duzu, zu eta magnetismoa daukazu. Nik esaten dizut, zuk zabaltzen dituzula begi asko, kutsa asko ez dakigunak ez da hor daudenak, deskubritzen dizkiguzu. Eta egiten duzula kriston lana horretan, eta nik benetan zuri esker asko ikasi dut. Eta asko lagundu dit ama moduan be bai, ama bezala, esaten haber, bai, benetan esaten dizut. Zein ongi, Lan ederra egiten duzu. Posten naiz. Hori da nire helburua. Hortarako egiten dut, hau dena Ba, mamarratxeo. bai, behar dugu, Baina da bai, mamarratxeoa behar dugu. beti, Bai, mesedez. bai. Eta gai guztiak sartu leku guztietan, fum! Hori da. Poltsarik nahi duzu, pum, te lo Hori meto. da. Ez dut, humoreak badauka limiterik, humorea limitea dauzka, evidentemente, baina edozein gai jorratu alda, segun nola jorratzen duzu. Bueno, eski, jakin behar da, jakin behar da. Izan berzara inteligentea, ero jakin behar duzu gai horri buruz, Hori da, gutxienez. hori da. Normalean txarto egiten dutena da gaiei buruz ez Hori da, dakitelako. hori da. Orduan hori da. Hori da. Pues nada, Ana, bukatzeko, egin behar duguna da, mandamentua berridatzi. Berridatziko dugu? Bai, mandamentua da, aita eta ama ohoratuko dituzu. Nik uste dut oratu baino gehiago. Ez gainera, ohorearena da, como super Ai, medieval, baina ez? total, Osea, bai, ohorea, bai, eta nire angelo, Enrique no. Laugarren etorriko dira. ondo. listo, da. Nik jarriko nuke aita eta amarekin komunikazioa izango duzu. Eta punch. Eta punto, Eta komunikatuko punch. zara. Eta Guraso, jazta. edo hori, Gurasoekin, komunikazioa izango dugu, eta gaina izango da, horizontala. baita bietatik. Alderdi Bai. bietatik datorrena. Vale, orduan hori esan behar dugu, esaldi bakar batean. Edo esan dezakegu Venga. guraso izatea ez da bitar, osea, bitarra da. Bueno, ez, lehen esan duguna. Ja, dena ez da bitarra, baina, claro, nola esaten dugu hori. Dena ez da bitar. Ez, esango dugu, gurasoekin komunikatuko zara, jazta. Vale. Eta semearekin. Bai. Guraso Guraso eta semeen arteko. Guraso eta seme alabak elkar komunikatuko dira. Venga, babiratu zure kamerari está. eta saiozu. Guraso eta seme alabak elkar komunikatuko dira beti. Eta punch, Eta bukatu punto, dugu. eta jazta. Zondo. Eguneko hitza. Gaurko atalean hitz hau entzun dugu. Eta punch itzulpen literal bat da. Gazteleraz ipunto bihurtu genuen ipuntx, eta euskaraz egin duguna da eta punto bihurtu dugu eta punch. Hau asko erabiltzen dugu edozein gauzari bukara bat emateko eta ados gaudela esateko. Hau erabiltzen dugu esaldi bat bukatzeko eta ados gaudela esateko. Eta punch. Adibidez, Lady Gagaren azkeneko diska urteko diska da eta punch. Donostiko pintxoak ez dira ustu duzuen bezain onak eta punch. Mila esker entzutagatik eta ez galdu hurrengo atala Leire Padillarekin egon ginen eta elkarrekin heriotzari buruz hitz egin genuen. Muxu! Mua!